Bueno, behatzian horren gutxi dira, galderak ere tartara demen nahi dio galderei, orduan, igual azkeneko galdera zuei, galdera edo gogoetarako gaia da, bueno, eta honen aurrean zer. Urriaren 12an manifestazioa egintzen Bilbon, hezkuntza eragile, ez dakit denak, edo ia denak antzeuden, alderdi politikoak ebai, eta joan ez zirenak ere nahiko, bueno, bentsat, lomceren kontrako mezuan bentsat nahiko bateratuak gaude ia denak. Baina lehen nik aipatu du, ze eskumen dago, pixkat euskal hezkuntza sistemaren alde, eta gaur egungo bidetik segitzeko eta nontzen gelditzeko. Hezkuntza ikusten ari gara ez daukagula inondik inora egingo hezkuntzarik. Hau da, Madrid esaten du eta hemen aplikatzen da. Haiek esaten dute da, eske Bruselas esaten du eta guk aplikatzen dugu. Azkenari inork ez da kulpa hemen. Dena datorkigu zelutik eta ez dago beste biderik. Bueno, oso kezkatuta gaude. Ikusten dugulako beraien jarrera ez dela guk exigitzen dugun hain tinkoa, ez da. Guk behin da berriz esan diogu Eusko Jaurlaritzari, inondik inora ez dut ezatera lomce aplikatu, eta hortan gaude, ez da. Karo, baita ere, PP-ko gobernuari eskatzen diogu, hau baina guk hor eskumen oso gutxi daukagu eta presionatzeko oso aukera gutxi daukagu. Guk ordea, bai pentsatzen dugu Euskal gizarteak eta Euskal komunitate, hezkuntza komunitateak lehenengo eta behin Eusko Jaurlaritzari esaten ari da zatzaion bezala ez erraldoia eta hortikan haratago jun beharko dugu prestatzen azkenean aplikatzen baldin badute edo aplikatu edo onartu egiten baldin badute eta Eusko Jaurlaritza aplikatzeko asmotan agertzen baldin bada benetako fronte indartsoa eta eraien korra bilatzeko. Baina zergatik gaude kezkatuta, beraien diskursoa, izan darako gu, ez gaude ados, ez daigu gustatzen, batez ere, nire gustetan asko zentratzen dira lanbide heziketarekin, ez dut esan nahi bestean ados gaudenik, baina ez ditut hain tinko ikusten Katalunian azaltzen duten postularekin alderatuz. Eta kezkatuta gaude ere, esaten dituztelako ez daude lados, baina adibidez ratioen igoerak eta ordu lektiboen igoerak ez dute errekurrituta daudela eta egunen baten ikusiko dugu zer erabakitzen duten los que están comprados, hay que decir, el árbitro comprado, konstituzionalmente ez espero ezakegu euskal gizarteak, nire izatez ez honik espero, eta haiek esaten dutenean ratioak eta ordu lektiboak igoko dituztela, Eusko Jaurlaritzak guri esan digu aplikatuko dutela. Hortaz, konfrontaziorako esan dute, Cristina Olivatek esan zuen, ez gaude konfrontaziorako, gaude ea lortzen dugun zero zer, handigan, hitzein dugu, eta hortaz, argi daukaguna da, Euskal komunitatea edo hezkuntza komunitatea izan beharko dula honi aurre egingo diona, momentuz dintzat ikusi duguna batik.